Ei, badakizu, orain herrikide gara. Herrikide. Eraldatze prozesu bizian gabiltza. Baina sustraiak ahaztu gabe noski. Berdin ikasten dugu matematika. Berrikuntzaren bidetik jarraituko dugu. Etorkizunerako ez denari gara. Aldaketaren lekuko gara. Badakizu zein den mundua aldatzeko tresnarik eraginkorrena? Hezkuntza. Guztiak daukagu ikasteko ahalmena. Baina ez modu berean. Ez da ritmo berean ere. Ni bailazo suhiltzaile eta mediku izan nahi dut. Herrikide. Horregatik, liburuak, ordenagailuak eta arkatzak erabiltzeaz gain, Emozioak kontuan hartzen ditugu. Landu, zaindu, ikasi. Irakasteko bihotza, ezagutza bezain garrantzitsua delako. Hezkuntza eskolatik haratago doalako. Zauek! Guztio gara ezitzaile. Zu ere bai. Eta denak dauzkagu etxerako lanak. Herriari gure ondarralea eskaintzea. Ilusioen arkitekto gara. Etorkizunaren eraikitzaile. Bat, bi, hiru, bagoaz! Gogoratu, hemendik aurrera herrikide.